zagitzutako batek jarroen. Uzik, ez egoteko. Kaixo atxaldeon, gugea Leire Aitor da Uxue eta Lazkaoko Sanbenito ikastolako DBH3ko ikaslegea. Herriko kirol taldeko bulegoa berritzen nahi die eta kirolakin lotutako zerbait egitea eskatu digute. Maketan bat, panpin batzuk o marrazkin bat. Idea horri heldurik, gure gelako inola futbola gustatzen zaigun, futbol zelai baten maketa bat egitea erabaki dugu. Bai futbol zelai, baina futbol zelai berezi bat izan behar da, eta bertako panpinek muitu beharra daukie. Gelako kidek, 2, 3 edo 4 taldetxotan banau ginen, eta taldetxo bakoitzak futbol partidu baten parte hartzen duen pertsona baten aukera genuen, bere maketa zati egiteko. Guk eskuboea egitea aukera genuen, eta maketaren egiturak die aglomeratua, okumea eta aluminiozko pletinak erabiltzea. Panpina edo pertsonaia gora bera muitu alizateko motor bat erabili dugu, eta motoraren biraketa abiadura handia murrizteko engranaje sistema bat erabili dugu. Eta biraketa mugimendua eskuea, beso, hanka, joan etorrian bihurtzeko berriz biela bat. Motorraren kontrola etengailu baten bidez egin dugu. Ni guain itzengo izuet arazon deskrepena eta 2 zatitan banau dugu, kanpokoa eta kanpoko ikusten den bezala 2 pertsona eskuia eutxita eta hori bik gora beran moitzeko biela bat beren hankatan. Eta guain barnekoa hor ikusten da baterie, engranaje, motora, han etengailue tapa duten dela guain transmisio mekaniko irubista, proiektu eta zaparte inbarra urki ditugu txosten batzuk eta zirburro eta hau. Eta hor ikusten du dien irubista engranaje dut. Sistema elektriko dagokionez, hor ikusten die, baterie etengailu eta motoran bide zein da daula, eta etengailu eman da pilak motorra indarra ematen du eta bielan bidez gora beran moitzen da. Transmisio mekanikoa ibili dugu motorak 2000 biratatik 10 birata moitzeko eta hor da 100 kalkulu. Proiektuen planifikazio dagokionez, proiektu guzti hobeto antolatzeko pentsatu genuen erramientan zerrenda bat ikia hasteko eta bertan taula baten jarri genitun ibili behar genitun erramienta guztik. Ondoren baita taula baten ibilitako materialak zenbat kostauzkien jarri genuen hola orokorren kostu orokorra jakiteko. Eta gero baita saio bakoitzen taldeko pertsona bakoitzekin dako lana apunta egin genuen. Eta gero, valorazio eta ebaluazio dagokionez, bertan hainbat puntu landu ditu, eta hoitakoa da ondoriok eta proposamenak, proiektu honen bidez ikasi dugu taldeen lan egiten, eta baita horretaz aparte ikasi dugu engranajen erabilera, eta hori batez oso interesgarri iruditu zaigu. Eta gero, funtzionamendu dagokionez, engranaje jartzeko garaien hainbat arazo eduki genitun, baina azkenen lortu dugu ondo jartzea, eta ondoren bielakin hasi ginen, eta biela uste baino hobeto funtzionatzen du, eta orokorren nahiko ondo gaudala esan dikeu proiektue. Eta gero, fabrikazio teknikak eta materialai dagokienez, ez dugu inolako arazoik topau, zati behar izan dugu material guzti eskua izan dugu, eta originaltasunei buruz, esan dike, gure proiektue nahiko originala dela, eta benetako kasu bateako baita erabilgarri izan dikela, eta baitzeko bukaera edo akabatue proiektu bukatzen naiz eta kosta guk uste baino hobeto gelditu dela, hau da kanpoko itxura egokia daukela eta barruko mekanismo baita ondo funtzionatzen dola.
Eta guain, noiden hobeto ikusteko bideo bat jarriko izeu. Jarri goiz aurkezpenen da gero bideoa jartzen donen. Nio aurkezpenen jarrita. Bain. Bat itxizati birik du. Uxo. Bueno, kosmotan futbolak pilotutako maketa bat pila pentsau genuen eta guri eskuea ikiatuko zaio. Hori mugitzeko ibili ditugu engranaje eta engranaje balio du 2000 bueltatatik, motoran 2000 bueltatatik 10 bueltata pasatzea. Eta gero jarri dugu biela bat 2000 hori eutxika eta kamila goti bera gora eta bera. Eta nahi balin baduzu guain martxan jarko du. Utxio. Bueno, hoi izan da gure aurkezpena eta espero dugu gustatu izana. Eskerrik asko.